Egunon entzule agurgarriok. Hemen gaituzue berriro Barazkilo irratian. Zuekin beti bezala, ni, Eneko. Gaurko irratsaioan pertsona interesgarri bat izango dugu gurekin. Guk prestatu dugun galdera sorta erantzuteko prest. Goazen galderekin hastera. Gure gonbidatua Baztango arrantzale ospetsu bat da. Egunon Olaizola jauna. Egunon bai. Gure galderak arrantzari buruzkoak dira, baina kuriositatezko galderatxo bat prestatu dugu. Bota pinue. Txikitan ez izen bitxi bat eman zizutela jakin dugu. Zein? Josimil Olaizola, baina Olaizola ditzen nahiago dut. Ongi ba Olaizola jauna. Goazen gaurko galdera sortarekin. Zeiliko atsegin dituzu arrantzan ibiltzeko? Nire gustokoak Baztan eta Asturias dira, baina erronkarin ere arren desente daude. Oso leku interesgarriak bai. Bigarren galdera. Non arrantzatu duzu zure arrainik handiena? Baztanen, 2 kiloko amuarrain bat arrantzatu nuen behin. 2 kilokoa, Zen olako arraina? Zein arrain dira arrantzatzeko errazena? Alburnak eta Madrilak, eta zailenak, Zabaloak eta Gobioak. Zein da zurentzat arrainik gozoena? Amuarraina eta Gobio dira gozoena. Amuarraina gozoa da, bai. Nik Gobioa ez dut probatu, baina zuk esan da gozoa izan beharko du. Beno, eskerrik asko gure galderei erantzuteagatik, baina ez mugitu alkitik. Iragarkiagoen ondoren telefono linea irekiko dugu eta gure entzuleek proposatutako galderak erantzun ditzazu. Prestatu, gure entzuleak oso zorrotak bai dira. Jatipo ize goxoa eta ze prezioa. Bere prezioa ama arraze merkea. Hemen gaude berriz eta telefono linea irekita dago zuen deien zain. Bai, nor da? Kaixo, ni Joseko naiz. Kaixo, Joseko, zein da zure galdera? Arrainak jatea puzkerra botatzea egiten handu. Izan ere, nik atzo, arrain pixka bat januen eta gaur oso puzkeru zeintzuak bota ditut. Normalean ez, baina Joseko izeneko mutilei hori esaten dute. Mekabezuz, ni Joseko izena daukat. Ez dugu inoiz hainki zelebretik jaso, baina tira. Zer egin dezaket puzkerrak ez botatzeko? Ipurdian kortxo bat jarri. Zaldago beste modurik. Izen aldatzen baduzu, behar bada. Beno, beste dira daukagu linean. Bai, esan? Kaixo, Josemari naiz. Kaixo, Josemari, zein da zure galdera? Zenbat urte dara martzazu arrantzan egiten? 5 urte inguru. Eskerrik asko Josemari deitxagatik. Agur. Agur? Nola agur? Oraintxe ditu dut eta tontunarakoak orain beste galdera bat egingo dut. Noiz arrantzatu duzu? Pi. Dei horretaz nazkatuan egoen, ze edukazio falta. Beno, beste dei batera pasako gara. Bai? Ez, pi. Benetan moztu aldu, ezin du sinetxi. Deiak utziko ditugu eta azken iragarkietara pasatuko gara. Hona hemen, erreposterian evoluzionatuko duen opria, superpotolboioa. Osagaiak, burina, esnegaina, txokolatea, azukra eta esne kondentsatua. Ze goxue! Eta zenbat gantz eta kolesterol, perfektuan orexikoentzako. Beno, gure gonbidatua gurtzeko ordua iritsi da. Zer moduz pasatuzu gurekin, Olaizola jauna? Oso gezke egon naiz, eskerrik asko, mozola lakoa. Pozten gara ba, agur eta ondo izan. Agur. Hemen bukatzen da gure gaurko saioa, gustokoa izan da espero dut. Agur eta beste bat arte.